Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu. Lehenengo Mikel Leza etorriko da, trenbidearen aldeko plataformako kidea, eta ondoren Lab sindikatuko Mikel Auza. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1887ko maiatzaren 18an, Bram Stoker Irlandarraren Dracula eleberria argitaratu zen. Gainera, 1928an, Juan Paulo Bigarrena 1978az geroz aita santu izango zena jaio zen. Eta azkenik maiatzaren 18an, baina 1980garren urtean, Ian Curtis Joy Division taldeko abeslaria hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Berrogeita hamar koronavirus kasu berri atzeman dituzten Nafarroan azken egunean horietako 15 Tutera eta Iruñerrian erregistratu dira. 16 urtetik gorako 5 nafarretatik batek txertoren 2 dosiak jaso ditu. Aroztegiako proiektuaren kontrako protestetan parte hartu duten 10 person deklaratzera deitu dituzte. Protesta horietan egindako delituak leporatzen dizkiete. Europako lurralde digital gisa nabarmentzeko apustu egin du Nafarroak prestakuntzaren eskutik eta industria sektori indartsuaren laguntzarekin. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentua ekoizpen ekologikoa sustatzeko plan berria 2021-2030 egiten hasi da. Udako gazte voluntarioendako auzolandegietan izen emateko epea zabali da maiatzaren 22 bitartean. Jimeno Jurio historialariak 1936 eta 1939 artean, Nafarroan izandako errepresioari buruz idatzitako lanaren 2 liburuki berri argitaratzen lagundutu Nafarroko gobernuak. Nabartur Turismo Azokaren 16. edizioa ospatuko da maiatzaren 28tik 30era Baluarten. Egun horietan ere egingo da gastronomi turistikoren nazioarteko kongresoren 4. edizioa. Pandemian abiatutako gizarte enplegu babestuko lan talde berri bat arduratuko da gizarte bazterketan dauden 300 familia elikagaiak banatzeaz Iruñerrian. Herri berriko antzerki jaialdiak estatuko artista ezagunak eta 11 konpainia nafarren proposamenak uztartuko ditu. Bidaso aldeko ipar martxa maratoia ekainaren 19an egingo da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, postal kolekzionistak taldeak bagoi hutsak diska aurkeztuko du arratsaldeko 7etan Katakraken. Bihar, arratsaldeko 5erdietan eta Miluzeko zubitik abiatuta, familiendako ateraldia eginen dute hiriko ingurune naturala eta basozainak izenburuarekin. Bihar ere, baina arratsaldeko 7etan hasita, Sisiforen paperak antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da Gaiarre antzokian 15 euroko sarreraren truk. Ostegunean, bestalde, Zolinako elkartean, Asisko Urmenetak Sugarren Mende Sorginaiza Euskal Herrian solasaldia eskainiko du. Ostegunean ere, Jonander Urkiagaren Bizia Min liburuaren aurkezpena eginen dute Zibikaneko liburutegian arratsaldeko 7erdietan. Ostegunarekin jarraituz eta ordu berean, 7erdietan, Iker Lauroba eta beste urtaroen kontzertu egonen da Oko Andre Maria plazan. Larun batean, goizeko 12etan hasita, haur eta familiendako hitzak txorabiatzen antzerkia izanen da Mendillorriko Zibiboxean. Igandean, goizeko 8etan abiatuta, Txantreako Euskaldunen biltokitik txangoa eta bunkerretara bisita egingo dute Auritzera. Gainera, igandean ere, Kiki, Koko eta Moko paiazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute goizeko 12erdietan Sarrigurengo karpan. Horretaz gain, eguerdiko ordu batetan, Olatz Salvadorren kontzertu egongo da Totemen 15 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean arratsaldeko 8etan, Idoiaren kontzertu egongo da Zentral Aretoan. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak 20 handuik kezkagarri baino ez ditu aurkitu, eta Indiako bakar bat ere ez. Argazkiaren bidez aldiz, tabernek exigentzien aurrean 130ean irekitzen dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Alpeetan Aioko gaztearen gorpua aurkitu dutela aipatzen du azal honek.
Baita Erriberrin aurrez aurreko talka batean 23 urteko iruindar bat hil dela ere. Bestalde, Lezkairu Iruñeko auzorik gazteena dela jasotzen du. Gai aldatuz, Calviñok esan duenez, Nafarroak auto elektrikoan parte hartuko duela nabarmentzen du Notiziasik. Eta bukatzeko, Nafarroan landaketa ekologikoaren azalera hirukoiztu nahi dela iragartzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Simonek egun gutxi barru kalean maskararik gabe ibiltzaren aukerari atea ireki diola da. Argazkian, tabernak kontrolarekin itzultzen direla erakusten du. Gainera, 25 urtetan jaiotako 100.000 haurrak aipatzen ditu azalean. Horretaz gain, Erriberrin trafiko istripuan 22 urteko iruindar bat hildela jakinarazten du egunkari honek. Baita Suizan hildako Aioko barrankistaren gorpua aurkitu dutela ere. Bestalde, Erriberriko antzerki jaialdia artista ospetsu eta berriekin ospatuko dela azpimarratzen du. Eta azkenik, Osasunak larun batean 3,5 milioi jokoan izanen dituela aipatzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Eskerrak eta Junperkatek koalizio gobern berri bat osatuko dutela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Israelek nazioarteko babesa mantentzen duela azpimarratzen du, Gaza suntsitzen duen bitartean. Bestalde, Navarra Sumak udan festak ez egiteko akordioa boikoteatu duela aipatzen du azalonek. Gainera, Simonek kanpokaldean musukorik gabe ibiltzeko aukera gertu ikusten duela ere jasotzen du. Horretaz gain, Txilen independenteek eta oposizioak irabazi dutela jakinarazten du. Gai aldatuz, kontseiluak euskararen aurkako hutsegiteei erantzuteko deia egin duela azpimarratzen du Garak. Eta azkenik, kirolarloan Eibarren amaieraz aritzen da. Berriarekin jarraituko dugu. Titularra Euskalgintzak Irungo epaiari batasunaren bidetik erantzuteko deia egin duela da. Argazkiaren bidez, Katalunian ituna itxi dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Emakundek jai parekideak lortzeko instituzioak inplikatzea beharrezkoa dela aldarrikatu duela ere aipatzen du egunkari honek gaurko azalean. Bestalde, iparraldean bihartik ostatuak ireki eta etxeratzea 9etara gibelatuko dutela jakinarazten du. Gai aldatuz, Israelek astebetean Gazan 200 herritar baino gehiago hil dituela azpimarratzen du berriak. Eta amaitzeko, kirolei dagokienez, Eibarren 7 urteko ametsaren bukaeraz eta Pou anaietaz aritzen da. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Aroztak taldeko 10 kide deklaratzera deitu dituztela da. Horretaz gain, Nafarroa arrisku ertainera jaitsi dela aipatzen du, baina Txibitek arintze motelaren alde egin duela. Azkenik, Maria Txibitek beste behin gobernuaren kudeaketa goraipatu duela jasotzen du orrialde nagusiak. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, hodeiak nagusituko dira eta bustiko du, bereziki arratsaldean eta ipar isurialdean. Goizean goiz, zerua lainotu samar egongo da, batez ere ipar partean, eta tantaren bat edo beste bota dezake. Hegoaldean ordea, hodeiak eta ostarteak izango dira. Eguerditik aurrera, fronte ahul batek euria ekarriko du. Arratsalde gau parterako atertzea egingo du. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, hego osagaikoa nagusituz. Goizean, iparraldera egingo du kostaldetik hasita. Egunaren bigarren partean, haizeak iparraldetik joko du denean eta indartu egingo da. Ipar isurialdean temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Hegoaldean, beroenak apur bat igo daitezke. Eta bihar, asteazkenean, egunak aurrera egina ahala altxatzera egingo du. Hodeiak ugariagoak izango dira ipar isurialdean. Bertan, han-hemenka euri zipristinen bat bota dezake, batez ere kostaldean eta goizean. Arratsaldean eta gauean, hodeitza saretuko da. Hegoaldean, ostarteak zabalak izango dira goizean ere. Mendebal, ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta kostaldean indartu egingo da. Ipar isurialdean temperatura maksimoak ez dira gehiegi aldatuko, baina hegoaldean jaitsiko dira. Orokorrean 15-17 graduren bueltan ibiliko dira.
Oleza dugu hemen gurekin platoan, bera trenaren aldeko plataformako kidea da. Kaixo Inigo? Kaixo, Zer moduz? Ongi. Bueno, zu hori trenaren aldeko plataformako kidea zara, ezta? Eta duela gutxi akordio bat sinatu zenuten sindikatu desberdinekin eta eragile edo talde desberdinekin. Zertan datza akordio horrek? Bai, akordio hau edo landu dugu hainbat plataformek, bai Nafarroan, bai Araban eta gero Burgosen ere bai. Eta landu genuen trenbide garraioan edo Renfe eta Difen ordezkaritza duten sindikatuekin, ez? Nahi genuelako akordio tekniko bat edo izatea, ez? Beti igual beste batzutan esan digute gaur egungo trenbideak ezin direla edo ez dela teknikoki posible egokitzea eta horregatik landu genuen sindikatu horiekin. Eta akordio honek eskatzen dio bai Espainiar gobernuari, bai Nafarroa gobernuari ere bai, gaur egungo trenbideak egokitzea eta berritzea bertatik edo tren guztia pasatu ahal izateko, ez? Eskualdeak lotzen dituztenak, tren lasterrak ere bai, eta merkantzia garraiatzen dituztenak. Eta horrela ez da beharrezkoa eraikitzea beste trenbide berri bat atzeterako bakarrik, ez? Orain egiten ari den moduan eta Faialdean edo. Orduan aldarrikapen edo eskakizun nagusiak izango lirateke egun existitzen diren trenbideak nolabait egokitzea edo berritzea, moldatzea. Hori da. Hori da, ze daukagu Nafarroan eta bai beste herrialdetan ere bai, daukagu trenbide on bat edo egokitu daitekena eta berritu daitekena tren guztiak pasatu ahal izateko hortik eta ez da beharrezkoa beste korridore, beste trenbide bat eraikitzea paraleloan, ez? Eta, bueno. Eta nork babestu du akordio hau? Aipatu duzu ez, trenaren sektorean dabiltzan sindikatu guztiek, denek adostu duzu, denek batera, ala egon dira agian desadostasunak, desberdintasunak? Sindikatu guztiek babestu digute, babestu dute akordio hori, hor daude Comisiones Obreras, UGT, CGT, Sindicato de Circulación Ferroviaria, la Intersindical Ferroviaria eta SEMAF ere bai, hor dira guztiak, eta guztiei babestu dute, eta gainera esan digute, ez dela normala nola dagoen gaur egun trenbidea, ez, Nafarroan, ari dira diru pilo bat gastatzen atzeterako bakarrik trenbide bat eraikitzen eta ez dute berritzen gaur egungo trenbideak, eta erritmo honetan ere ez dute bukatuko atzeterako trenbide hori ez 40 urtetan ere, ez? Eta jende guztiak ikusten du hori, eta momentua da edo garaiz gabiltza oraindikan politika hori aldatzeko eta gaur egungo trenbideak berritzeko eta ez eraikitzeko beste. Eta momentuz jaso duzuen nolabaiteko erantzunik? Egon gara ere bai talde politiko batzuekin, akordio hau erakusten edo azaltzen, egon ginen PSN-erekin ere bai, Alzorrizekin, eta berak ez zuen gaizki hartu, baina bai esaten zigun, beraientzat zaila zela edo ez dakit pixkat horrela zela, obrak hasita ere, ustea obra horiek bertan bera, eta berritzea gaur egungo trenbidea, ez? Eta guk esaten genion, eta baita ere esan diote Europatik eta hainbat lekuetatik, bakarrik gastatu dela 5% obra horietan, eta garaiz gabiltzala obra horiek bertan bera usteko, eta gaur egungo trenbideak berritzeko. Ze gaur egungo trenbideak berritzea kostatzen da askoz gutxiago, agian 10%, 20%, eta aurreztuko genuke diru pilo bat, ez? Eta gaur egun dagoen trenbide politika noiztik ez da eguneratu? Hau dator, pixka, da Espainiar estatuko politika bat, ez? Bere garaian zegoen plan bat, trenbide guztiak edo egokitzeko eta berritzeko, ze Espainian dago zabalera bat, ez? Trenbideetarako, da 1,78 edo. Eta Europan dago beste zabalera, bizka bat estuagoa, 1,4. Orduan hor pentsatzen zuten aldatzea zabalera hori eta ere berritzea, ez? Baina ez dakit nola, aldatu zen hori politika eta diru guzti hori aurreikusita zegoena gastatu zuten Madril eta Sevillen arteko HTA eraikitzeko, ez? Eta ordutik hasi ziren HT-erako bakarrik trenbideak eraikitzen eta gaur egungo trenbideak edo tren regionalak eta olako trenak
alde batera uzten edo diru oso gutxi gastatzen horretan, ez? Eta politika horrek eragin digu ere bai Nafarroan, eta hori ikusten ari da. Orduan, egun ze egoera dugu Nafarroako trenbideetan? Egun gainera koronavirusen gai honekin edo, tren pilo bat kendu dira, esan dezakegu ia ez dela erabiltzen trena, ez? Nafarroan bai pasatzen dira tren gutxi batzuk, baina gutxi erabiltzen da. Merkantzia garraiatzeko ere bai bakarrik 1,3 ez garraiatzen da trenez, eta argi dago trena ekologikoa dela garraiatzeko merkantziak eta mugitzeko, ez, pertsonak ere bai, kotxeak edo kamioiak baino, eta erabili behar dugu gehiago, eta horretarako izan behar ditugu trenbide efiziente batzuk, ez, eta diru pixka gastatzen, ez, hor, uste dugu posible dela. Eta orduan herritarrak nolabait kaltetuak izan dira egoera honekin? Uste duzu gero herritarrek erabiliko luketela trenak, gehiago egongo balira, ez, eta egoera hobe batean? Bai, guk uste dugu baietz, ez, azkenean ez badago trenik jendeak ez du erabiltzen, ez, eta batutan esaten dute jendeak ez du erabiltzen trena, baina ez dagoelako eta ez dagoelako ohitura hori ere, ez. Eta orain adibidez, zetan ari dira autobia guztietan kobratuko dutela peaje bat eta holako gauzak, orduan nik uste eta jende gazteak ere igual ez dauka hainbeste ohiturarik edo kotxea erosteko edo holakoak, eta guk uste dugu bai trena izan daitekeela etorkizuneko garraio on bat. Orduan momentu honetan dituen gabezia edo arazo nagusienak instalazioen ingurukoak dira? Bai, instalazioak eta baita ere ez direla jartzen trenak, ez? Kendu dira tren asko eta frekuentziak jarri behar dira tren gehiago, eta bestela etortzeko Iruñara baldin badazkazu 3 tren egunean eta bueltatzeko beste 5 edo, ez dakit orain zenbat daude, baina gutxi daude, ez? Jendeak ezin du erabili, ez? Joteko lanera edo bueltatzeko edo holako gauzak egiteko edo medikura joteko, azkenean ez daukazu aukerarik. Orduan aukera egongo balitz erabiliko genuke, ez? Bai, guk uste dugu baiaz. Eta zuek, hemendik aurrera, baduzue beste pausoren bat finkatu eta orain etorkizunera begira horrela baduzue asmoren bat edo zerbait egitea pentsatua? Bai, agerraldi bat eskatu dugu Nafarroako Parlamentuan, akordio hau azaltzeko, eta bildu nahi dugu ere bai alderdi politikoekin azaltzeko eta esateko, ez? Holako gauzak egiten ari dira beste leku batzuetan, adibide bi daude hemen oso gertu, Nafarroa, Teruel eta Zaragoza artean dagoen trenbidea berrituko dute eta ez dute eta trenbidea erabiliko dute hor tren guztiak pasatu ahal izateko, Castejon eta Logroño artean ere bai, eta aurrik ikusita dute urte gutxitan hori egitea, ez? Eta hori posible da ere bai Nafarroan egitea, eta ez da beharrezkoa egitea 170 kilometro berri edo atzeterako bakarrik. Orduan beste zenbait tokitan egiten badira, ez? Hemen ere posiblea da. Nahiz eta hemen egia da ere, adibidez HTaren aurkako aldarriak, ez? Duela urte askotatik datuzela eta momentuz ez ditela kasu handirik egiten. Bai, HTarena eta hori, azkenean HTA edo bihurtu da totem bat, ez? Azkenean guri berdin zaigu hemen gaur egungo trenbideetatik pasatzea tren bat 180 kilometro duko, baina pasatzen bada gaur egungo trenbideetatik, ez duguna nahi da eraikitzea trenbide berri bat edo paraleloan bakarrik HTak erabiltzeko eta Zaragoza eta Iruña edo Iruña eta Gasteiz bakarrik lotzen duena, ez? Hori da guretzat HTA, ez? Ez dakit bukatzeko, ez? Zerbait gelditu izan zaigun ez duguna aipatu, ala mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Bai, ez dakit trenbide politika eta igual jende arruntantzat edo jende izango da pixka eta arrotza, ez? Baina diru mordo bat edo milaka milioi euro gastatzen ari dira HTerako eraikitzeko trenbide berriak, eta diru guzti hori gastatu daiteke bai osasungintzan, bai hezkuntzan, bai beste arlo batzuetan askoz beharrezkoa dela hori da, ez? Momentu honetan, ez, bereziki gainera. Bai, orduan aprobetxatuz adostasun hori, lortu duguna adostasun hori, eta gainera sindikatu batzuk lehen ez zeudenak, ez, adostasun horretan edo, pixka bultzatuz igual guztion artean lortu dezakegu politika hori aldatzea eta diru guzti hori
bideratzea behar den tokietan, ez? Mila esker, Inigo etortzeagatik ona eta kontatzeagatik honen berri, eta ea zer gertatzen den. Vale, mi esker zuri. Animo asko. Vale, eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Burlatan, gaur, kurdu yazidi emakumeen egoera azalduko du Amina Hussein, kazetari eta aktivista kurduak arratsaldeko 7etan kulturetxeko antzokian. Bihar bestalde, musika solidarioaren zikloaren barne duintasunaren bidea kontzertua eskainiko dute Jani Mirzo Band eta Ibrahim Keifok arratsaldeko 7etan kulturetxean. Kurdistango mendietan barrena egindako bidaia solidarioa izango da kontzertua, estilo pertsonalean, ekialdeko eta mendebaldeko soinuak batzea lortu duena. Sarrerak 6 eurotan eskuratu daitezke aurretik eta 8 eurotan lehiatilan bertan. Ostegunean eta zikloarekin jarraituz, Armonías para después de una guerra dokumentala proiektatuko dute. Eta ondoren, solasaldia izanen da, beti ere 7etan kulturetxean. Dokumentalaren ondoren, mugarik gabeko musikariak gobernuzkanpoko erakundearekin izanen da solasaldia. Siriaren iparreko errefuxiatuen guneetako musika tresnen bankua eta musika tresnen bilketa kanpainari buruz. Ostiralean, euskarazko lurperatutako ahotsak ikuskizuna eskainiko dute kulturetxean. Barañaingo Alaitz BHIko arte eszeniko musika eta dantzako batxilergoko ikasle eta irakasleek kolektiboki sortutako azken ikuskizuna da. 60 artista gaztek sormen eta hausnarketa prozesu baten emaitza eszenaratuko dute, musika, dantza eta antzerkiaren bitartez. 2 saio eginen dituzte, bat arratsaldeko 5etan eta 7:30 bestea, eta sarrerek 6 euroko prezioa dute. Barañainen, datorren astean maiatzaren 25 eta 27an kontu kontalarien 2 saio egingo dira Maria Luisa Elio liburutegian. Saioak 6etan izanen dira eta eguraldia ona bada liburutegiko kanpoko plazan egingo dira. Lehenengo saioa erdaraz Sergio de Andresek egingo du, bigarrena euskaraz Izaskun Mujikak. Eta horretaz gain, ostiral honetan, Barañaingo auditorioan kulturetxeko antzerki tailerraren azken erakusketa aurkeztuko da arratsaldeko 8etan. Ikuskizuna doakoa izango den arren, gonbidapenak online eskatu beharko dira lehenagotik. Bestalde, egitarau oparoa antolatu dute jai batzordetik, kulturetxearen eta udaletxearen laguntzarekin hurrengo asteetarako. Kulturetxeko plaza izango da ekimen guztien topalekua, bertan Afu, Clifford, Smog, Mangata eta Katangaduk taldeak ikusgai izango ditugu. Aforoa 100 pertsonetakoa izango da eta ezingo da aurretik lekua erreserbatu. Lehenengo kontzertuak larunbat honetan izango dira, arratsaldeko 7etan Mangata eta talde sorpresa baten eskutik. Iruñarekin bukatuko dugu. Udalak azken hilabeteotan jarduera lantalde berri bat abiatu du, zeina gizarte bazterketan dauden hiriko 300 familiari oinarrizko elikagaiak banatzea arduratuko baita. Horrela, alde batetik, osasun krisia hasi zenetik zerbitzu horrek izan duen eskari handiari erantzuten zaio, eta bestetik, gizarte enplegu babestua sustatzen da. Programa horretan parte hartzen duten 5 pertsona arduratzen dira Bartolome de Carranza kaleko udal lokalera heltzen diren elikagaiak kudeatzeaz eta elikagai bankua fundaziotik datozen familia onuradunen artean banatzeaz. Pandemiak eragindako krisiak sortutako premiek ekarri dute Iruñeko udalak handitu behar izatea gizarte bazterketa pairatzeko arriskuan dauden pertsonei gizarte enplegu babestuaren bidez ematen dien oinarrizko elikadura zerbitzua. Horrela, jantoki sozialaz arduratzen zen lantaldeari 3 pertsona gehiago gehitu zaizkio, eta haien eginkizunak zabaldu dira. Orain, Ermitagainako puntu berritik elikagaiak banatuko baitituzte. Hala, 2 lantaldeek baliabideak partekatu eta beren lanak osatzen dituzte, gizarte premiei ahalik eta modurik eraginkorrenean erantzuteko. Banaketa puntu berrian, lehenik eta behin, janaria jasotzen da, 15 egunetik behin, elikagai bankutik edo Iruñeko udaleko beste leku batzuetatik datorrena. Hala nola, baratze zaintzako lantegi eskolatik.
Bertan, ezaugarrien arabera biltegiratu eta familia bakoitzarendako sortak ezartzen dira, era orekatuan, jasotako produktu guztiak kontsumitze aldera. Horrela, lantalde horrek parte hartzaileak prestatu nahi ditu, hala nola biltegiratze eta banaketa tekniketan elikagaiak manipulatzeko txartela lortzean eta zeharkako prestakuntzan eta ezagutzan, programan amaitu ondoren laneratzeari baldintza hobeagoetan aurre egiteko. Elikagaiak banatzeko udalpuntua bi entitateren arteko proiektu integrala da, Iruñeko udalaren eta Elikagai Bankua Fundazioaren artekoa, eta une oro biztanle behartsuenak ditu ardatz. Gizarte bazterketako egoeran dauden familia eta pertsona horiek laguntza hori behar dute bizirauteko. Janariaz betetako erosketa saski horiek jasotzeaz gain, prozesuaren protagonista ere bihurtzen dira. Banaketa puntuan bertan laguntzen baitute enplegu sozial babestuaren bidez, eta baratzezaintzako lantegi eskolako gaztelan gabeen kasuan, banatzen diren sorta horietan sartzen diren elikagaiak landatzen eta ekoizten dituzte. Baratzezaintzako lantegi eskolak zerbitzu horretan parte hartzeak plus interesgarria ematen dio, eta janari sortetan produktu freskoak eta hurbilekoak sartzea ahalbidetzen du. Hala nola, urazak, eskarolak, borrajak, zerbak, ilarrak eta tipulak. Horrela, ikasleen ikaskuntzak zikloa ixten du, eskolan landatzen diren produktuei erabilera solidarioa emanez. 16 eta 30 urteko gazteentzat zuzendutako prestakuntza eta enplegurako udal baliabide horrek jarduera teorikoa eta Arantzadi Parkeko udal mintegietan benetako praktika batzen ditu. Gizarte enplegu babestuko programa enplegurako udal programa bat da, Nafarroako gobernuak diruz lagunduta eta Europako gizarte funtsak kofinantzatuta, eta errenta bermatua jaso eta edo gizarte bazterketan dauden pertsonei zuzenduta dago, non enplegogarritasuna hobetzeko lan eta gizarte trebetasunak ematen zaizkien, gizarteratze eta laneratze ibilbide baten eta lan kontratu baten barruan. Orain Mikel Lauza dugu gurekin platoan, bera Labeko kidea da. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zer moduz? Ongerren behar. Bai ez? Bueno, duela gutxi zuek Labetik ohar bat ez kaleratu zenuten pixkat azaldu zein zen Euskararen egoera Nafarroako lanbide heziketako zentroetan, ez? Eta, bueno, nola alduzu laburtu pixkat ohar hori? Bueno, berez, Labesik indikatuan, orain dela 2 urte hasi nintzen, eta sortu genuen taldetxo bat. Eta, bueno, saiatu ginen talde txiki horretan, lantzea lanbide heziketako gabeziak. Eta, karo, Nafarro garaian, horietako bat Euskararena zen. Eta ez da zaila ateratzea zenolako gabezia dituen lanbide heziketan Nafarro garaian, baina Euskararenak, guztietan bezala, nabarmenak dira. Eta gutxi gora bera, zein izango litzateke datua edo, bueno, edo ondorioa ez, pixkat? Bai, aurreko ikasturtean hartu genituen izan ematen datuak, hotxegin genuen ikastetxetara, jakiteko zenolako matrikulazioa zegoen, aurten berdin egin dugu, eta, bueno, hartu ginen, adibidez, goi mailako zikloak Iruñerrian bakarrik 4 zirela. 4 zirela, eta gainera izen emate handia zela. Orduan, argi eta garbi, goi mailako zikloetan, eskara gehiago egiten ziren matrikulazio baino, orduan, kriston deskonpensazioa zegoen. Atera genituen datuak, eta bakarrik eskaintzen zen gutxi gorabehera berdin Nafarroa garaian eta Iruñerrian, eta ez zen 100% iristen. Hor kriston gabezia. Halan ere, hezkuntza departamentura iaz eskatu genion, separatu batzuten adibidez, ertain ziklo bat gazteraz Virgen del Caminon, eskatu genion euskaraz paratzearena, eta paratu zuten. Bai, eskerra matrikulazioa oso altua izan zela. Gero debei, bazegoen beste ertain maila bat arratsaldez ematen zen adonapean, automozioarena eskatu genion goizetara pasatzea. Kriston aldea agundu da, ze berez arratsaldetan bakarrik matrikulatuta ziren 10 pertsona, eta aurten bete da.
Orduan beti euskara zikloak hor baztertuak daude ikastetxetan. Aurrekoarekin batera, 4 ziklo daude bakarrik goi mailan Iruñan. Kontutan hartu behar dugu, Nafarroa garaian, biztanle gehiena Iruña herrian kokatzen garela, eta bertzaldetik iparraldean, zonalde euskaldunean, demografia dela eta tasa gutxia dela. Kontutan hartu behar dugu debei, Altsasu institutoa zonalde euskaldunan dagoela, eta goi maila ziklorik euskara ez dutela. Bakarrik badute, hurrengo urterako paratu behar dute bertze bat, baina oraingoz bat, mendekotasunarena, ertain mailakoa, eta naiz eta zonalde euskalduna izan eta ikasle gehiena euskalduna izan, ziklo gehienak gazteleraz dira. Baztanen, badugu zea bat, goi zikloak euskarak ematen dira, eta gero badago bertze bat hor beran. 2 instituto horiek batu behar dira, ez dakiku noiz, 2 urte barru, 3 urte barru, horrenoz mugairen. Eta, Baztanen eta Bortzirialdean bai mantentzen dela goi mailako zikloak euskaraz. Aurten, hurrengo ikasurterako badago ziklo bat goi mailakoa euskaraz ematen dena, eta orain pasatu behar dela elebiduna. Hau da, asmakizun berri bat egin dutena goi mailan. Eta arduraz ikusten dugula, adibidez Baztanen, goi mailetan, Nafarroa garaian, paratu zen asignatua bezala ingelera. Eta orduan, Elizondoko honetan, ingelera eman behar dute lehendabiziko mailan 2 orduz, gehi gero beste 2 ordu lehendabiziko mailan, beste 2 ordu bigarren mailan, frantsesa ikasteko. Eta gero, aukeran dute beste 2 modulo frantsesa ikasteko edo bestenaz euskaraz. Baina, D ereduko hori galtzen da Elizondo. Orduan ari dira sartzen ez, nolabait ingelesa eta frantsesa eta euskarari tokiak entzen. Duen toki gutxia. Labetik ez gara jartzen ingeleren kontra, baina argi eta garbi paratu behar dugu, edo erran behar dugu, ingelera maila oso bajua dela. Ez da normala, 18 urtekin normalean sartzen dira goi mailetan, eta hastea tubi berbarekin, azkenean hasten dira, aian, juar, hori ez du zentzurik. Gure ustez, maila batekin sartu behar dira, eta batez ere, ziklo horiekin lotuta, ingles maila edo teknikoa ikasterena. Bai, lotuta ez, lanbide horrek, konkretu horrekin. Ez da normala berriro zerotik hastea, hori, prentxan botatzen dute, lanbide heziketako departamentutik ingelera ematen dela, baina gero zenolako maila ematen den. Eta ez dakigu zenolako erantzuna edo maila eman behar den urren kursoan, kurso elebidun hauetan. Alde batetik, irakaslegoa ez dago prestaturik, C bat eduki beharko zuten, hori argi eta garbi, badakigu pai horrekin, B2-rekin ere irakasleak badaudela, eta gero, kontutan hartu behar dugu modulak oso teknikoa direla, eta ber nola moldatzen diren. Berez, pentsa, euskara ateratzeko C bata ateratzen duzu, eta gero gaizara matematika azaltzeko, ez. Holako gabezia daude, atera dute, nire ustez, ez dute ikerketarik, estudiorik egin, eta aitzinera joan dira horrekin. Eta adibidez, aipatu duzuez, bai badaudela ikasle asko nahiko luketela lanbide heziketa euskaraz eginez, matrikulazio tasek hori erakusten dutela. Azkenean zer egiten dute, gazteleneraz izen eman, ala agian Baztanera mugitu, ala beste tokiren batera? Gehiena gazteleraz apuntatzen dira, hori badakigu argi eta garbi. Adibidez, Alde Zaharrean badago eskola bat, eta ematen dira 2 ziklo euskaraz, eta matrikula da, izen emate zenbakiak ehundik pasatzen dira, eta klasean bakarrik sartzen dira 20. Bereiz, kontuetan hartu zenbat jende karrikan gaditzen den. Izugarria da. Aipatu duzuez, ingelesez klaseak emateko, irakaslegoa ez dagoela prest, edo, ez, suposatzen dela oraindik agian pixkat falta dela horretarako, eta euskaraz kontrakoan bai badaudela prest irakasleak. Bai, berez erkidegoan eta Nafarrotik ere joan da jendean hitz harata ikastera, maila dute
gai batzuk euskaraz emateko, argi eta garbi erraten dugu. Hombre, irakasle egon barrenean, irakasle onak eta txarra daude, hori badakigu, eta beti izanen dira. Batzuk murgiltzen dira eta asko ikasten dute ongi irakasteko, beste batzuk ez, baina hori leku guztietan. Eta euskara maila badute, bai, argi eta garbi. Orduan, bueno, zuek ez eskaera hau egin diozu Hezkuntza Departamentuari, aipatu duzu ere duela 2 urtetatik hasi zinetela pixkat gai honekin, eta ze erantzun jaso duzuen, nolabaiteko erantzuna jaso duzuen? Ez, lehendabiziko urtean, lehen erran dizuen bezala, nahiko konten, behintzat lortu genuen Virgen del Caminon, ertain mailako ziklo bat euskaraz paratzea, donapeakoa goizetan ematera, eta arrakastatsuak izan dira, eta pozik, aurten berriz, ez dugu erantzunik jaso, naiz eta urtarriaren bukaeran, urtarriaren bukaeran, eskaera bat sartu genion, eta proposamen bat, berri bat, eskaini genion Hezkuntza Departamentuari, Lanbide Heziketako Departamentuari. Eskatzen genizkion 2 ziklo berri, goi mailan, bat nekazaritza eskolan eta bertze bat Mariana Sanzen. Biatxa entran kokatuta daude. Eta nolabait, Mariana Sanz da administratibo karrerak hartzen dituztenak, ziklo gehiago daude, baina informatika eta olakoak, eta nekazaritza eskola, ere ikusten genuen posibilitatea, batipat, ertain mailako ziklo bat dagolakoz, eta gero ikaslegoa gehiena edo erdia baino gehiago euskalduna delakoz. Holako daturik Hezkuntza Departamentutik inoiz ez dute ematen, eta badakigu, irakaslegoak erraten digutelakoz, nekazaritza eskolan, euskalduna handiz dagolakoz. Ez bakarrik Iruñerriakoak, baizik eta Tafaiatik etorritakoak eta dana. Ze kontutan hartu behar dugu, zonalde euskaldunean euskalako ziklorik ez dagoela. Eta orduan eskakizun horri ere erantzunik ez. Claro, eta gainera hori, hango jendea jarraitu nahi duen euskaraz ikasten, mugitu behar da, baina hemengo eskaera da, horria da. Hoi zikloetan bakarrik 4. Eta ertaren mailan, 7 ziklo daude Iruñerrian, eta bertze 7 ziklo zonalde euskaldunean. Hobeki dago, baina ez da betetzen. Pasatzen da 6%, baina eskaera oso 6%, eta Nafarroa garaian 11%, baina oso urria da. Eta adibidez, badaude arlo konkretu batzuk euskara gehiago ematen dena, esan nahi dute, aipatu duzu ez, administratiboa, lan nekazaritza, badaude agian batzuk espezifikoagoak euskaldun gehiago batzen dituena, ala guztietan? Ez, guztietan ez dakit hori ez dugu ikertu, ze, karo, eskaerain laurra edo horria izan da, ezin dugu egin, bai, oso zaila, benetan oso zaila. Karo, badakigu, gustuko dituzten ziklo batzuk dauden ez euskeraz, beste batzutan ere joaten direla. Adibidez Burlatara, sukaldaritza dago eta holakoak euskaraz ez dira eskaintzen. Orduan, euskalduna ala beharrez joan behar dira erata. Zagodako beste aukera. Claro. Eta orain, hemendik aurrera, baduzu pentsatua mobilizazioaren bat edo elkartzea politikarekin edo eskaera gehiago egitea hezkuntzari, Ez, publikoki salaketak egitearena argi eta garbi jarraitu behar dugula lan egiten, eta ez dakit bertze sindikatu batzukin elkartu edo, faltan botatzen dugu debe, aldaketa eman zen Lanbide Heziketan nolabait ertain maila egiten duzunean 2 urte egoten zara, 2 ikasturte, baina bukaeran ere praktiketara joten zara eta goi mailetan berdin. Orduan ikaslegoa oso denbora gutxi ematen du ikastetxetan eta ez dira antolatzen. Zer nire ustez debei indarra egin beharko zuten ikaslegoa. Baina denbora gutxian, ez? Hori da. Orduan zuek egin beharko duzu, Bai, gu gizartea dena delakoan, baina bai, igual bultzatu gu, ze berez gu debei sindikatu bat gara eta sindikatuaren lana edo babesa da langilearengan. Baina, karo, eske euskararena Lanbide Heziketan nahin bortitza denez salatu behar dugula bai ala bai. Ez dakit ja bukatzeko, agian zerbait gelditu den ez duguna esan eta garrantzitsua dena aipatzea, ala besterik gabe ez dakit mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen. Ez, nire ustez adibidez izen ematen dutenean ikasleek, nahiz eta lekurik ez izan, igual paratu halko zutela matrikulotan, nik euskaraz ikasi nahi dut.
Badago gogor bat jartzeko aukera, ala? Bazegoen, baina kendu zuten. Bai, ze, karo, jarri zutenean, inkestak ez zuten emaitza, eman zutenez, kendu zuten. Gero, adibidez, lanbide heziketako departamentuak erran zigun, eske Euskaldunak hori paratzen zuten, baina gero ikasketak gazteraz egin nahi zutela. Hori ezurra da, aitzakia, hori da. Baina, aitzakiak beti aitzinetik eramaten dute eta Euskaldunak beti kalte. Zuk gomendatzen zu hartxo jartzea matrikulazio horrian. Nik paratuko nuke argi eta garbi. Nik euskara ikasi nahi dut. Ez da normala, zure ikasketak batean moztea eta gazteraz hastearena. Baina, Bueno, baina entzuten zaituzten ez eta hasten diren guztiak. Hartxo jartzen. Vale. Mila esker. Zuei. Eta beste bat arte. Vale, agur. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Bulego taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mi esker oregoteagatik eta bihar arte. Itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, ikutarak kezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Itzuli dira presagabeko orduak elkarri begira. Itzuli dira aurratu arte kantatzeko abestiak. Itzuli da baldintza gabe maitatzeko ausardia. Itzuli da gure begietan somatzen zen distira. Eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Zederra zaren duda denak galduta dantzan, hastean zarenean. Zederra zaren imperfekzio perfektu horiek agerian. Zederra zaren marraztu zenetik kanpo amesten duzunean. Eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.